landareen izena da Begonia rex. Asia etorri da, hosto gorria ditu, udan hasten behin, ura eman bat dio, eta neguan bi hasten estetik behin. Argi leuna bihar du, lurra nahaztu, 12 gran tarti egon behar da. Landare gehiago sortzeko zurtona moztu eta uli sortu. Nire landaren izena zinta. Zer zintzikoa da? Chlorophytum comosu, jatorria, Hego Afrika. Hosto luzeak eta berdeak ditu. Udan bi aldiz mamartzen dura eta negun astin behin. Eguzkia bihar egunin 6 ordu. Lurra harina bihar du. Izotz ez doa gontzen, eta nahi bat oso omen ego, kentzen mendikan baden umea ondina sartzen zurin, sustraia luzatazte eta gero sartzen zu lurrin. Guk deitzen dugu planta honeri Eguberrietako kaktusa. Berezko izena da Etxumbergara. Eta planta hau etorria da Brasiletik eta lorik atetzen kire ostun puntatik. Gero lehortzin lurra botatzen diogu ur baso bat. Eta gero eguzkia bihar du batzutaino balima dago kriston eguzkia itzaltan utzi beharko dugu. Eta gero lurra normala bihar da, zuen nahizun lurra, eta 12 eta 20 tarti egon marra da gradutan egon marra da planta hau. Eta gero nahi baduguin bertze planta bat imarra dugu utzi barra dugu urin 6 dobo segun, eta gero 2-3 osto hartzen alkire. Eta jazta. Landare hau sedun palmeri da, guk sukulenta deitzen diegu. Mexikokoa da eta hostoak ur zeteak ditu eta lorik horiek ditu. Lurra idortzekin bota ura. Egunin 6 ordu eguzkia eta lur harina bihar du. 15-28 grado tartik bihar du temperatura. Eta nahi betzuzu lortu lore gehiago holkuk, landare gehiago, azpiko ostuk kendu, ingurun patu, gero landaria patu lurrun txartu. Landare honeri Lirio de la Paz edo Cuna de Moises deitzen diogu. Bino berezian zientifikoa da Spatipillum wallishi. Jatorria du Mexiko, Amerika tropikala, Malasia eta Pazifiko mendebaldetik. Eta hosto haunitzek, gustatzen bezala, baute zubi forma, honek bezala.
Gero, astin bi aldiz ureztatu behar da. Leku argitsutan egon behar da, baina eguzkik ezin dio direkto eman. Drenaje handiko lurra behar du lur harina, eta 20 eta 5 gradu artean bizitzen da. Eta landare gai nahi baldin batzuzu, paratu duzu landaria poliki, sustraiak hautsi gabe, gero, kuidado handiekin ate batzuk pusketa bat, eta gero landatu. Honen izen zientifikoa da Epiloxoceros pachicladus, eta guk deitzen diogu kaktusa. Amerikatik heldu da eta apaintzeko ibiltzen da. Hilabetin ura behar du hilabetin behin. 2 ordu ibil behar da eguzkitan, eta lurra behar du harina. Lurra behar du legarra eta harria. Egon barra da 20 eta 30 gradu tarten, eta nola sortu bertze landare bat hauetakoa. Mozten zu eskeje trozo bat, batzen zu 4-5 segun idortzen, eta batzen zu 4-5 segun lehortzen. Nire landare honen izen zientifikoa da Zidana persicula. Asiatik heldu da, lore gorria da, eta guk deitzen dugu alpeko violeta. Ura ez du sobera behar, eguzkia eta itzali ibiltzen da, eta lurra edozein motekoa, gero 20 gradotik beti behar du, eta nahi baze lore gehiago egin honenak, inorraze landare poltsoko hau nabalakin moztu egitikan, barrenko zikilek hartu eta bota hori lurre. Bota. Landare honen, landare honen deitzen dio Margarita africana, izen zientifikoa da Dimorphoseta meticosa. Bere jatorria da Afrika, eta bere ibiltzen da apaintzeko. Eta ura behar du baldin badago lurra idortua, bota bat diozu ura, bion bertzela ez diozu bota bat. Eguzkia behar du ahalik eta onitzena, eta lurra izamarra du bigunia bertzela, eta lurra izamarra du bigunia. Temperatura 10 eta 40 grado tartin, eta nahi bazuin umik hartu bat dizu loria eta barrenko azia kendu eta landatu. Honen izen zientifikoa da Pipedrum areum, eta guk deitzen diogu botos. Eta heldu da Malasia, Indonesia, eta ostako sotzamarak ditu, ikusten duzute. Gero, ura
botaino erdia lehortze arte. Eguzkia bai, baino eman gabe. Lurra ura ongi pasatzen dena beti. Eta gero temperatura beroa. Gero norteko landare gehiago hostoak bere zurtoinakin. Gero 3 edo 4 aste sartu urin, bote kristalezkoa, ezin da beste bote, ezin da imaginatu bote bat plastikozkoa, hori ezin da. Gero ikusi abaira telebizaion zurtoin gehiago eta gero jaduzu sartu lurri. Deitzen da nire landaria Basa kalendula eta bere izen zientifikoa kalendula estelta. Bizi da Afrikako ipar mendebaldean mendian jaiotzen da. Astean behin ura behar du. Eta 8 ordu eguzki egunean. Lur drenaje lur handia. 5-10 grado artean. Eta irteko hori bertze landare bat hasia erein behar da.